Bueno, eguer dion, tami eskerretortza agatik, gaurko agerraldiaren helburua da, ba, bueno, e, azken asteetan eta azken egunetan, ba, bueno, ondakinen inguruan sortu den ikamikaren inguruko balorazioa egitea. Orduan, e, dugu Iñaki Ostolaza, berak gazteleraz egingo du, eta ni doia jastu euskeraz. Lehenik eta behin, azpimarratu behar da, Gipuzkoako foru aldundiak aurkeztu, aurkeztu berri duen ondakina kudeatzeko plana garatzeko estrategiaren ondorioz, Gipuzkoarrok konponbidea dugula eskuartean, eta bide bat margotzen duela Gipuzkoa zero zabor lurraldea bihurtzeko norabidean. Erantzun kizun eta garrantzitsu bat eginez, hiri ondakinekin dugun arazoa konpondu egiten du, Eta ekonomia ekologikoaren bidean urratsak ematen ditu Gipuzkoar gehienen naiari erantzun positiboa emanez. Errausketaren eta zabortegi kutsakorren aroarekin bukatu egiten du. Bukatu egiten du azpiegitura hondiek eskatzen duten diru xauketarekin eta horren ordez prebentzioan, berrerabilpenean eta birziklatzean oinarritutako konponbide iraunkorra planteatzen du. Europatik datozen arau, irizpide eta ildoak kontutan hartzen dituena gainera. Eta ezin ahaztu eta ezin aipatu gabe utzi gaurkotutako estrategia honi esker diru gutxiago beharko dela eta hori den aurrera eramateko aurrekontuaren euneko berrogeita tamarra murriztuko baita. Eta gainera, eun hogei lanpostu berri sortuko dira oso epe motzean. Egungo krisi ekonomiko honetan eta langabezia etenigabe gora egiten ari den garaiotan ezinbestekoa. Beraz, Gipuzkoa Europaren eskutik oine zibiltzea albidetzen duen estrategia bat dugu maiganean. Eta Gipuzkoa eta Euskal Herria Europako herrialde aurreratueren pare jartzen, jartzea albideratuko duena. Izan ere, urte gutxiren barruan, euneko larogeiko birziklatze maila lortuko dugulako. Eta herritarren osasuna eta ingurumen azaintzen dituen kudeaketa indarrean izango dugulako. Europan, errausketa da iragana da, Eta ondorioz, ez dugu lertzen nolatan ari diren EAJ, PSE eta PP itxu-itxuan irurak eskutik elduta errausketa defenditzen. Ondakinen euneko hogeita marra soilik birziklatzea albidetzen badu ere. Eta nolatan, utzi nahi den bazterrean, euneko larogeiko birziklatzea albidetzen duen egitasmoa. Eta ez dugu, ez dugu lertzen, zer egiten duen EAJ-ak, PSE eta pp eskutik ezezkoaren blokean. Zer egiten duen bloke destruktibo horretan. Horregatik, dei egiten diogu EAJ-ari bloketik atera eta herria eta gipuzkoa eraikitzeko blokera etortzeko. Lehen esan dugu, konponbide bat dugu eskuartean eta abia puntu ederra da akordioetara iristeko eta ondakinen inguruan kontsentsu zabalak eratzeko. Gu horretarako presgaude baina argi dugu jada ez dagola irugarren bide batetarako tarterik. Proba edo ta esperimentu guztiak egin dira, eta eduki ereduak porrot egin du. Porrot egin du nekez bil daitekelako berezita ondakinen euneko hogeita amabosta baino gehiago. Adituek esan berri digute, baita belarritik tira ere. Egungo bilketa emaitzak oso basuak dira. Gure galdera da, hori izan behar du gure helburua? guztiok helburua alik eta gehien birziklatzea badugu, gu pres gaude euneko irurogeita mabostetik gorako emaitzak ematen dituen bilketa moduak aztertzeko. Baina argi izan da, hori dela gure helburua eta horretara iristen ez den ezer ez dela onargarria. Azkenik, agerraldi honen bidez, erritarrei deie egin nahi diegu, ekainaren amazazpian, donostiako saguesen egingo den ekimenean parte ardezaten. Errausketaren zikloa istehar dagoen honetan, herritarrei azkena alegina egiteko eskatu nahi diegu. Guztion artean, errauste plantari gabeko gipuzkoa eraiki dezagun, aire garbiak biragaitzan.